Bueno, egunon edo ja laster eguerdion, eskerrik asko gonbitatzeagatik eta aukera hori emateagatik gure proiektua labur pixkat esplikatzeko. Petra Elzer eta David Fernandez, naiz Bagarako elkarteko kideak eta langileak. Gure elkartea sortu da bereziki etorkinekin lan egiteko, baina gaur egun etorkinez gain orokorrean eremu erdaldunetan edo erdaldun hiztun asko biltzen diren eremutan egiten dugu lan, eta bereziki lan munduari zuzenduta. Euskara Plus esperientzia pixkat barrutik aurkeztu baino lehen, kokatu nahi dugu Euskara Plus funtzioa ideia orokor batean. Eta hortarako horren atzean dagoen ideia estrategikoa esplikatuko dizuet labur. Helburua da orokorrean prestakuntza ibilbide bat sortzea profesionalak bi hizkuntza ofizialetan ahalduntzeko. Hori esan nahi du profesionalak hemen euskararen eremuan formatzen diren profesionalak derrigorrez egotea euskararekin kontaktuan. Gaur egun posible den neurrian, zen lehen ikusitako estatistikak eta mirariak ezin dugu egin, olentzeroari bai eskatu eta baina gero guk bete behar dugu Mikelek ondo esan duen bezala. Eta horregatik saiatzen ari gara pauso batzuk ematen. Eta pauso bat da, hor ikusten duzuen euskara moduloak deitzen duguna. Moduloak ondo ulertzeko dira berez tailerak edo 4-6 orduko tailerak edo saioak lanbide heziketan edo baita helduen hezkuntza eraunkorrean kokatuta edo baita lanerako ikastaro ez arautuetan, adibidez gurutze gorriak edo beste erakundeak eskaintzen dituztenak, eta horren helburua da, hor dauden personak jabetzea hemen euskara existitzen dela, lan eremuan euskara existitzen dela, jarrera eta kontzientzia lantzea, eta esperientziak arrakastatsuak edukitzea neurri txiki batean, baina arrakastatsua ez gertatzea, norbait eskatzea zerbeza bat eta erantzuna izatea, jo no ze euskara. Ulertzea oso gutxi behar da, printzipioz lan jarduera batzuetan euskaraz aritzeko, edo euskal hiztunekin elkarrekin lan egitea naiz eta ulermen maila txiki izan edo hitz egitea maila ez eduki. Beste pausoa da lanbide prestakuntzan daukagun gaur egun proiektu piloto bat, hasiera prest eus izenekoa, Eusko Jaurlaritza eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin. Horren helburua da paralelokoki lanbide heziketa ez arautuetan, hau da langabetuei edo helduei eskaintzen den ikastarotan, paralelokoki euskara ikastea 0 mailatik abiatuz edo maila txiki batetik abiatuz, guztiz lanbide horretara zuzenduta eta lan jarduerarekin batera. Hau da, zaintza sektorean adibidez, hizkuntza ikastea zaintza jardueran egiten ari zaren bitartean eta hortarako behar duzun hiztegia eta komunikazio gaitasunekin.
proiektu oso berria da eta esperimentazio fasean. Eta gero Euskara Plus ikastaroak gur ikastaroak dira, hor handia izan da lehen Elgoibako alkateak hori aipatzea, ez genuen espero eta asko postu garen, eta Davidek esplikatuko dizue pixkat zertan datza Euskara Plus formatu hau. Eta azken proiektua aurkeztu nahi dudana da metodologia berrikuntzan kokatuta kombi proiektua. Europako Kontseiluak daukan deialdia Erasmus Plusen bitartez lortu dugu proiektu hau, berria duela 2 hilabete edo eman zuten ebazpena. Europako beste hizkuntza gutxituekin batera, lanerako metodologia sortzea, baita ere zaintza sektorean, nun 2 hizkuntza ikasi behar duten pertsonak, hemengo kasuan gaztelania eta euskera ikasi behar duten pertsonak, nola iritsi bigarren hizkuntza hori ikastea, ere lanbide horretara zuzenduta, behar bada maila desberdinetan, baina lortzea gaitasun bat ere pertsonak atenditzea, naiz eta lehenengo hizkuntza nagusia izan, eta hizkuntza gutxitua bigarren maila batean egon, baina hala ere, lan jarduerak 2 hizkuntzetan burutzeko. Eta hori da pixkat gu mugitzen garen eremuan, eta guk lantzen dugun estrategia. Davidek esplikatuko dizue, Euskara Plusen barruko... Ikusten duzuen bezala, pixkat ni alderdi metodologikoa edo azalduko dizuet. Hori azaltzeko, esan beharra dago ere, Euskara Plus bada ere, Euskara Plusen praktika onak baldin badira ere, marko metodologikoa beste proiektuetara ere aplikatzen dela, beraz ere, kontutan eukitzekoa dela, ez? Aipatzekoa da, proiektua edo metodologia Language for Work zaretik abiatzen dela eta TDR proiektutik, baina beti ere hori dago gure egoera soziolinguistikora egokituta. Eta batez ere gure lan mundura. Aipatzea, lehenbizi gure abia puntua dela profesionala, edo profesionalizazio bidean dagoen hori. Beraz, guk uste dugu ere, profesionalizazio bidea horretan badagoela ere hizkuntza gaitasun profesional bat. Eta hori garatzeko bidea jorratu behar dela. Eta bide hori jorratzeko beharrezkoa ikusten dugu lan egoera erreal horiek simulatzea. Identifikatzen ditugu lan zehatz batzuetan dauden lan egoera erreal batzuk, horiek identifikatu, eta horiek simulatzen ditugu beti ere hizkuntza gaitasun profesionalak lantzeko. Hori egiten dugu testuinguru erreal batean. Guretzako oso importantea da testuinguru lan egoera erreal horiek testuinguru erreal batean izatea, adibidez, IMH-en aipatu dugu egingo dugun hori, tailerrean izatea, mekanizatuko ikastaro batean adibidez, eta horrek baimentzen du ikasleek ulermen intuitiboa erabiltzea. Ulermen intuitiboa eta selektiboa. Horrek, egiten die, asko erraztu hizkuntza. Batez ere, gure ikasle asko, oinarrizko mailetatik hasten direlako. Eta asko etortzen dira ere, beldur handiarekin. Guk ematen diogu garrantzia ahozko komunikazioari batez ere. Guretzako, importantea da, lan egoera horiei erantzuteko ahozkoa, komunikazio kompetentzia horiek garatzea.
Horretarako, saiatzen gera konfiantzazko giro bat sortzen. Konfiantzazko giro horrek sortzen du hitz egitera ausartzea eta aldi berean guk uste dugu ere akatsak egiteko beldur hori kentzera. Akats horiek bait dira guretzako ikaskuntza prozesuaren oinarrizkoak, hortik abiatzen gara ikasteko, progresio hori egiteko. Komunikazio kompetentzia dira beraz, gure oinarriak, eta horretan, gu bai jartzen dugu, igual, berezitasuna edo, jartzen dugu puntu importantea dela, gaztelania euskararen erabilerarako bide laguni izate hori. Asko etortzen dira beldur horrekin, euskara huts ezin dira komunikatu, baina zerbait badakite. Eta hori erabiltzera animatzeko, gaztelania ere erabiltzea ere ez dugu gaizki ikusten, eta guk animatzen ditugu euskara ez dakiten hori erabiltzera, eta beti erabiltzera. Nahiz eta gaztelania momentu batzutan erabili behar izan. Hori oso importantea da. Ikuspegi komunikatiboa beraz, lehen esten dugu ikuspegi gramatikalaren gainetik, hori beti. Eta erabiltzen ditugu baita ere hitz-gakoak. Guretzako hitz-gakoak eta esaldi gakoak oso importantea dira. Egoera edo lan egoera erreal bati, lan egoera erreal konkretu bati erantzuteko hitz-gako horiek momentuan erabiltzea, testu inguruan dauzkan behar horiei erantzuteko, eta baita ere esaldi gako batzuk. Beraz, noski praktikotasuna guretzako oso importantea da, eta praktikotasun horretan ikaslea izatea protagonista. Gure ikastaroetan beti, nik beti izaten dut, hasiera batean nik agian hitz egingo dut gehiago, baina helburua da ikasleek gero eta gehiago hitz egitea. Berak dira protagonistak eta beraiek hitz egin behar dute, parte hartu behar dute. Guk ematen dizkiegun baliabideekin, beraiek egoera edo erronka zehatz batzuetara, lan egoera erreal horiei, simulazio horiei aurre egiteko prest egon behar dira. Horregatik guk ezaten dugu hizkuntza ekintzak egiten ditugula. Ekintza horiek dira egoera bati aurre egitea, gero erakutziko dizkizuet pixka batzuk, irudi batzuen bitartez, guretzako dira hizkuntza ekintza batzuk. Ekintza batzuk nun hizkuntza beharrezkoa den. Lan egoera batzutan, talde lan baten aurrean daude, eta bereien artean egiten duten hori hitzez adierazi behar dute ere. Beraz, bete-betean jotzen dugu diziplinartekotasunari, hizkuntza alde batetik, baina lan kompetentziak eta euskarazko komunikazio kompetentzien arteko diziplinartekotasunari. Eta horrekin, pixkat nahi duguna da, funtzio integratzaile bat izatea ere, guk hau guztia praktikan jarrita, euskarak lan munduan funtzio integratzaile bat izateko, Baita ere, guk badakagu ere kulturartekotasunari ematen diogu importantzia, eta Euskara Plus ikastaroetan etorkin asko etortzen dira, profesionalizazio bide bat hasi nahi dute, eta profesionalizazio bide hori egiteko euskara ere garrantzitsutat hartzen dute. Behin hori azaldute hori marko bat bezala da, hitzgako garrantzitsuak agertzen diren marko bat, eta ikusteko hor dituzue argazki batzuk, nun hori praktikan edo jarri dugun, ikasleek asko baloratzen dute baloratzen dituzte aipatutako hitz-gako horiek. Beraz, badakigu praktika onak jartzen dugu, guretzat praktika onak dira ikasleek gero guk balorazioa eskatzen diogunean horiek azaleratzea, praktikotasuna, disiplinartekotasuna, beraiek lanean egiten duten benetako hori euskaraz esan alizatea. Hori asko baloratzen dute, eta hor adibidez ikusten dituzue aginduak bata besteari
tresnak edo eskatzerakoan, ematen agindu sinpleak, hortik abiatzen gera, eta progresio bide baten, juten gera hori, agian multzo bat montatzeko erabiltzera, edo soldaduran adibidez, babes jantzia jasteko prozesu hori emateko aginduak ematera, edo eta galdera eta erantzun konplexuagoetara ere jotzen dugu, adibidez, mekanizazio prozesu bat asaltzera edo deskribatzera heltzeraino. Hori 20 eta 40 orduko ikastaroetan, hutsetik hasten diren ikasleekin. Beraz, emaitza onak lortzen ari gera, oinarrizkotik abiatuta, eta pixkate lan igual konplexioagoetara heltzeraino, baina beti testu ingurua kokatuta. Eta hau izan da guztia, galderari baduzue, erantzun.